Esan bezala, lehenengo urten lehenengo edizioa ospatu genuen, 120 partaide eduki genituen gutxi gora bera, erantzune oso positiboa, partaide hauetatik 50 gutxi gora bera emakumeek izan ziren, eta alde hortatik oso pozik. Ordiziko kuadrilarteko bentu gehienetan ikusten da partaidetza normalen mutiena izaten dela orokorren, handigoa, eta alde hortatik pozik ikusi dugulako mutiek eta neskak baita ekipo mixtotan parte hartu zutela eta alde hortatik oso pozik. Eta errepikatzeko asmoz eta uztailean 23 oso motibatuta egia esan. Estruktura aldetik egunen nola izango dan antzekoa da, hoi bai. Probak eta bar badare batzuk, lehen urteko feedbackan bitartez esan zigun hau aldatu edo hau fijo sartu gara aukizue eta bar. Eta aurten izango ditugu 15 proba. 15 proba, 7 zonaldetan banauko ditugunak, eta proba bakoitzan dare proba batzuk errepikatzen dienak, baina saiatu gea gehienetan berri jartzen, proba berrik, eta azkenen berriro sorpresa gehiago, jendeek ez jakitea ze aktibitatearen baita interesgarria, zetortzea jendeak onese faktor sorpresa eta hori ondo etortzen da. Lehen urten esanguratxuna izan zen ur zonaldea, nun jarri genuen 15 metroko plastiko bat, horko aldapan, bai, eta hor ur eta jaboie jartzen genuen, eta hainbarra zenun azpitio igo goraino, horri irrista egiten zen jendea, ero egiten zien, eta gero jetxi barra zinen atoaletxe, eta gero baso batekin eman barra zenun buelta eta ondo jarri, eta gero releboka. Eta hoi, mantendu dugu proba hoi, baina sartu dugu beste puntu bat, beste zailtasuna gehiago, eta aber nola jutean, espero aurten parre gehiago botatzea. Egia esan ikusi dugu umen egunen artean eta ondin festan arteko egun bat libre gehitzen zala bezala, 23, 24 hasten dira ondin festak, eta ikusi genuen aukera paregabe bat egunoia aprobetxatzeko, ez daulako ezer, eta azkenen jendea dator umen egunetatik, dator egun on batzuk pasatzetik, eta geldik ez eukitzagatik beste egun bat aprobetxatzeko, beste festa egun bat lagunekin pasatzeko, ikusi genuen aukera oso ona. Eta udaletxetik baimena eman ziguten, ados, aurrea, eta ikusi aukera zinu da. Osea, espero dugu jende asko apuntatzea. Hoi da, ata genuen kanpaina duela pare bat egun, Instagram bidez, eta bai WhatsAppen bidez. Lehen urten apuntau zen jendei bialtzen informazioa, eta Instagramen lehen urten parte hartu zen jendei jarraitzen, eta, bi egunetan ja 8 talde dare apuntauta, 85 pertsona, jakinda lehen urten 11 talde izan ziela, oengo zenbaki nahiko ondo doaz. Hoi bai, lehen urten emaitza positibok izan da, ikusteu nahiko erreztasune talde berrik lortzeko, edo jenden gehiago interesa izateko. Bai hitzein digutela kanpotio, beste herri eta hiritatio, esaten goie, igual apuntatzen geha eta guri horrek ilusio ingo zigun. Bai, jende gehiago, batez ere hemen sozializatzeko puntu interesgarria da, bazkarin eta jendea berri ezautzeko, lo que sea, eta nik uste horrek asko betuko zola ekitaldi, gero ikusikoa berze gertatzen. Eta apuntatzeko, dago Instagrama, Ordizia Humor Amarillo, dala Instagrama, edo bestela WhatsAppen bidez, telefono bitartez, sin más. Eta espero jende animatzea, jende kondo pasatzea, eta ez daukenak taldei, esatea guri, gare 5, gare 6, ze lehen urtean adibidez egon ziren talde batzuk, ez erena osok, eta juntago genitugun beste batzukin. Así que hoi gertatzen bada esan, eta arazoi gabe aldeu zein.